Kaixo, ni Mirel Izasoain Balestena naiz, Arbezan bizi naiz eta Erlezaina naiz. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri erabat alferri emakume bari Orain egiten ari naizena, keuspoa pistea da. Keuspoa beharrezkoa dugu erlezainok erletara hurbiltzeko. Orduan, su egingo dut, erabiltzen dudana da arraultzan kartoia, eta gero botako diot, pinu, hau da pinu ekologikoki ekoiztutako pinuan arrastoak, eta horrekin piztuko dugu. Hau botzen diogu erleei, kea botzatzen diogu sarreratik eta goitik baretu daitezen. Teoria edo hipotesia da, bi daude, batez ere, bat dela kea arnasterakoa pixka intoxikatu egiten direla eta lasaitu egiten direla, eta beste batzutan esaten dute dela benetako kea egongo balitz basoan, eta bere instintoa omen da eztia jatea, gero alde egin behar badute, sabela eztiz beteta edukitzeko, eta orduan eztia jaten duten einean, ezin omen dute ondo doblatu beraien tripa ez dena sartzeko. Orduan horre mantxotu egiten direla. Asuntoa da, kea ibiltzen dela erlea mantxotzeko bide bezala. Txikitatik beti naturari txekia egondu naiz, hori animaliak asko gustatzen zitzaizkidan, eta gero amaren baserrian, aitaren baserrian, beti animaliekin. Eta orduan txikitatik animalian maitatzen dituen enean, albaitaritza ikastera joan nintzen, nire bokazio hori zalako. Eta albaitaritza ikasketa bukatzen ari nintzela, pentsatu nuen egin dituen praktika batzu klinika batean, eta ez zitzaidan gehi gustatu zegoen harremana animaliekiko, eta pixka bat desromantizatu egin nuen ofizioa edo lanbidea. Eta horra hasi nintzen bueltaka zertan egingo nuen lan, beti ere pentsatuz naturarekin egin nahi nuen lan animaliekin. Eta lagun baten aita erlezaina zen, eta ezaki nola pentsatu nuen erlezaintza, ez dut inoiz pentsatu. Egongo ote da pertsonik hortik bizi dena erlezaintzatik, eta horra hasi nintzen liburua begiratuz errebistak, eta ikusi nuen, zegoela jendea hortegik bizi izana. Eta hasi nintzen ikastaroak egiten, erlezaintzako ikastaroak, gero jarri nintzen kontaktuan Gipuzkoako Erlezain elkartearekin, eta hor laster hasi nintzen erle batzuk jarri dituen, eta gero saltoa eman nuen. Oso saso indartsua da, udaberria, hor da lan gehien duguna, orduan udaberriko egun bat izaten alda, goizean gauzak prestatu, kamionetara sartu eta erleetara joan. Eta banaka erleak errebisatu, altzerdia ezti egiteko altza behar duten, erregin gabia dituzten, nola dagoen egoera, eta hori astero egitea. Udaran lasaiagoa izaten da, uztak bildu, eztia atera, eztiak enbasatu. Udazkenean izaten da gehiago erlea ondo utzi negura begiratuz, eta neguan erleak bezala lasai egoten gara etxeko lanak egiten. Erlauntza garbituz, laminak jarriz, osatuz, orduan sasoi bakoitzean desberdina da egunerokoa. Ni bizi nintzen hirian, Irunen bizi nintzen. Nire gurasoak baiziala herri txikitakoak eta baserria zituzten, familia naukan, baina hirian hazitakoa naiz bai. Erleak mendian bizi dire kanpoan, orduan gure autua izan zen, beraietatik alik eta hurbilen bizitzea. Orduan, aukeratu genuen Arbeiza herrian bizitzea, erlatokia bilatorri ginen, jarri genituen erleak, eta gero etxe bat salgai ikusi genuen, eta pentsatu genuen etzela toki txarra, toki politia iruditu zitzaigun bizitzeko, Lizarratik gertu, eta horregatik etorri ginen landa eremura bizitzera, herri txiki batean. Gure lana kontutan hartuta, naturari txekiago gaude, ordutegi aldetik, animalia muitzen direnean muitzen gara,
naturaren erritmora ere bat egina gaude, udaberrian gehiago mugimendu gehiago dugu, neguan aldiz etxean sartuago. Nik uste naturalagoa dela, ez, bizitza erritmo aldetik eta bai, erritmo aldetik. Eta gero landaremuan lasaiagoa, hori hala da, lasaiagoa da bizi hirian baino. Honak hori ez, animaliekin dela, naturari lotuta, erabat betegarria dela ikustea nola hasten dan eta ikusi nola bukatzen dan, ez? Elikadura dela, zuari zarena sortzen, elikadura dela, ez? Beste gizaki batzuk elikatzeko gauza dela eta errekonozimendu hori gero esaten zutenan ze estiona eta horrek ez du ordezkorik. Txarrak, batzutan eguna soluzea egiten zaizkizula. Lankarga, errazentzen daukana da, lankarga denbora gutxi batean lankarga handia daukala. Eta, txarra esategatik hori lankarga handia dagoela batzutan, baina, konpensatzen dizu beste garai batzutan lasaiago zabiltzala. Orain mozorroa jantzi ditugu, eta goiko mozorroa jantziko dugu, eta erleetara joango gara bisitatxo bat egitea. Irekiko dugu erlauntza hau, Erlauntza da bekoa da gorputza eta hauek dira altzerdiak. Hemen ezti egiten ari dira eta guk uzta hemendik kenduko diogu. Orain laster kenduko diogun uzta erromeroa izango da, erromero eztila. Landare hau da erromeroa. Ikusten lorez nola dagoen eta erlea oantxe bertan, hemen, nola ari den, nektarra biltzen. Gero ere baino orain hasi da ezkaia loratzen, loretxo hau dugu, eta ezkaiatik ere ezti egiten dute. Eta behar bada bateako da erromero, ezkaia. Jende asko galdetzen du nola dakigun erromeroa dela. Badaude landare batzuk, erromeroa eta ezkaia eta bezala, ezti nektar kalidade handikoa ematen dietela. Nahiz eta beste lore batzuk loretan egon, hauei joaten zaie, hobeto atentzen zaielako ekonomikoki. Oso azkarra dira beraiek. Eta orduan, erromeroa hasita bukatu arte, normalean erromeroaren gara joango dira. Gero badaude beste lore batzuk, behar bada polena bilduko dutena. Adibidez, hemen aulaga esaten zaion, aulaga landare honi polena bakarra kentzen diote, beste lore batzuk behar bada bisitatuko dituzte, baina hau ez bezain beste. Eta erromero bukatu arte, horta egingo dute. Eta gero ikusko zuten bezala, erromeroa ezti txuri argila da. Normali lore bakarrak izaten dituzte bere ezaugarriak. Erromero argia baita izango da argila, txuria, zapore suabekoa, aromatikoa. Inoz ez izango estilun bat, ainarra txilarrona bezala hori adibidez iluna izaten da. Udaberriko estilak argiak izaten dira, argiak eta neko suabeak. Eta orain irekiko dugu estalkia, eta ikusko duzute hemen nola dagoen erlea. Utziko dugu hemen. Eta orduan ke pixka gehiago botatzen dugu hemen. Nire kasuan oso garbi nuen, baina egia da, nuenik aitona osa bat esaten zidana, hori gizonen lana da, emakumeen lana, irakasle, erizain eta horrelako zeak esaten zituen, nik uste edo zer lan edo zeinek egiten aldutela, voluntadea eta gogoa baldin baduzu. Eta zaila, niri, ez dakit, zaila zaitiru ditu. Emakumea naizen aldetik esan nahi dut. Ni gaur egin du, nire hortan, bai ikusi dudala, gehiengo gizonezkoa dela, hori garbi do. Landa eremuan dauden
euneko, zesango nuke, 80 gizonezkoa da lanean dagoena, eta erlezaintzan, zesanik ez, erlezaintzan gabiltzan emakume profesionalak oso gutxiengo bat gara. Nik uste gehiago dela, hori landaremuan gehiago lotuta dela gizonezkoei, edo gizonezkoa gelditu direla gehiago nekazaritza eta abeltzaintzako lanak egiten. Eta emakumeak tradizioz edo oituraz edo gehiago zerbitzuetan edo esango nuke hirugarren sektorean, bigarren lehenengo sektorea, gainera geroz eta jende gutxio instalatzen da edo egiten du bere apustua. Eta horitatik emakumeak ikusten direla, baina gutxiengo bat izaten jarraitzen dugu. Baserri munduan batez ere gizona ateratzen zen ez, kanpoa lan egitea. Emakume ere baina emakumea beti zentratua egon da zaintza lanetan, ez? Bai umeekin, bai helduekin, bai etxeko lanekin. Tradizionalki, ez dela beti ere bete, baina nik uste eredua izan da hori, emakumea gehiago etxean eta gizona kanpoan. Eta hori eredatu dugula generazio. Eta horrela gaur egun, zein ikusten da traktorearekin hemen kanpo landa eremuan, gizonezkoak. Emakumezkoa badire, baina oso proportzio txikian. Eta nik uste hori dela eredatu dugun eredua. Besterik gabe ezin dugulako egin lan hori, baizik eta gehiago bultzatu gaituztelako, edo konbentzitu gaituztelako, edo sartu digutelako, beste lana igual erakargarriagoa direla. Bueno, matxismoa hor dago. Esan nahi dut, gizartean errotutako eredua da, hortik gatoz, ez? Orduan, igual ez dire oso nabari, oso ez dakit nola esan. Aurpegira igual ez dira ausartuko hainbeste esatea, ez? Baina komentarioak, mikromatxismoak, hor daude. Neri suertatu zait, kargu bat nuen juntan, eta emakume izateagatik baztertua sentitu nintzen, eta gutxi etxia eta gutxi entzuna. Eta ziur nago uneko emakume izateagatik izan zala. Emakume gizonezko mundu badalako. Nola hain gutxiengo bat garen einean badirudi dela ezin dugulako lan hori egin, eta hori ez egia, hori da guk egiten aldugu berdin edo hobe, ez, lan hori. Baina gutxiengo bat izatean, igual erakutsi behar hori, pentsatzen dut, horregatik izaten dut. Nafarroan konkretuki nidaki dela 3 gaude, 3 emakume, 20 piku izango gara, ontatik bizi garenak, erlezainok, eta 3 emakume gaude orain bertan. Nidaki dela, zetzen nahi naiz, baina nasten al naiz, baina nidaki dela 3. Eta ni hasi nintzenean hontan, emakume baten eskutikan ikasi nuen, eta orduan arekin badute harremana. Baina hori, gutxiengo baten garen einean, gutxi, gero iparraldeko ere beste emakume batekin ere, izan dut harremana, eta hori kaso gutxi horiekin bai. Parizko kale batean, etxezik gehien artean, bat dago zikinagoa. Bertan dut lan egiten, aspertzen ez lorbetean, buro zikintxu batean. Horrela buro batean, atxo iztunen artean, pasatzen ditut orenak, pasatzen ditut egunak, ilutzen baitit gogoa, haien aipatzeak berak. Erlea badaude era desberdinak erlea sortzeko. Kaso erreixa bat izaten alda, errauntza batetik, ume lauki bat hartu, non arrautzak eta larba txikia dauden laukiak, eta beste kaja txiki batetara pasa. Adibidez, kaja txiki batetara, hor behan daude kaja horitakoak, 5 laukikoak. Hor sartuko genituzke 2 lauki ume, eztila eta lamina. Orduan, erlea umezutz sentitzen denen einean, beraik sortuko dituzte erregin berriak. Gero erregin horiek jaio, ernaldu,
Eta lehenengo arrautza jartzen hasten dena, hori geldituko da erlauntzan, bere erleekin, eta jarraituko du zikloak. Bereiek erreproduzitzeko erari naturalena da erlakumea botatzea. Erdiak alde egiten du erregin zarrarekin, eta beste erdia geratzen da jaiotzear dagoen erreginarekin. Eta erregina hori jaioko da, ernalduko da, eta arrautza jartzen hasiko da, eta beste ziklo bat hasiko da. Eztia, hemen eztia ondua dagonean, ondua esan nahi du nektarra 180 da ura, eta eztia 120. Orduan, ur hori guztia evaporatzean, operkulatu egiten dute. Operkulatu da argizari kapa bat jartzen diote. Orduan guk ikusten dugunean ja operkulatua dago ezti hori, hemendik laukiak ateratzen ditugu. Eta etxera eramaten dugu gure eztiolan ateratzeko. Gero etxean erakutsiko dizuet ze makinatan ateratzen dugun eztia. Guk lan egiten dugun erlea, erle beltza da. Erle beltza bertan garatu den, evoluzionatu duen erlea da. Bai, erle beltza dago Penintsula Iberikoan, Apis mellifera iberika dago. Eta bestela Europan Apis mellifera izango litzateke. Apis mellifera iberika erle beltzak gaizto fama dauka, agresibitate puntu hori badauka, baina gero beraien artean ere familia batetik bestera desberdintasuna daude. Badaude familia mantsoagoa dianak, eta bestea pixka bat urduriago esango genuke direla. Eta orduan gu pixka bat joaten garen einean selekzionatzen, selekzionatzen ditu pixket mantsotasun ezaugarri horiekin, beste ezaugarri batzuekin batera. Honek ikusten baduzute ez dauka altzerdirik, zergatikan, hau delako erlakume bat zen. Etorri izan 5 lauki eta erreginarekin. Eta orduan guk, 5 lauki horiek bete dituenean, pasa dugu erlauntza handiago batetara, garatu dadin, hobeto, eta hemen ikusiko duzute pixka bat, nola dijoan garatzen erlea. Hau dira laminak, hasiera batean, guk jartzen diogun laukiak argizari laminarekin. Ikusten duzu desagono itxurarekin. Eta orduan beraiek indartuz doazen heinean, badijoazte argizari lamina hori estiratzen. Bere dauzkate, sabelaldean dauzkate glandula batzuk, argizaria isurtzen dutenak. Ikusten duzute hemen nola dijoazten argizaria luzatzen eta xuritzen. Hemen ikusten duzute erlamando bat. Handiagoa da, borobilagoa, eta besteak erle langileak. Eta orain txertan hemen eztia sartzen ari dira. Ikusten da, ez dakit ikusten da, hor, erle ezti. Eta gero erakutsiko dizuet orain umea, erlea jaiotzen dien zea. Eta hau da, adibidez, umea operkulatua. Hemen, barrenean, dago jaioko den erlea. Hemendik aterako da. Hemen daude larbak, txuri horiek, larba dira, gondi gazteagoa dira, eta hemen ja tapatuta dago nontatik aterako da erlea. Eta hau iritsiko da, 10 laukitan egotera. Eta ja, hau dena betetzen duenean, jarriko diogu eztia egiteko altzerdia. Ni erlea gustatzen zait independentzia ematen dizulako. Beste azindak oso lotua dira, esateko behiak, ardiak, olioak, egunero eman behar diezu jaten, egunero egon behar duzu gainean. Erleekin aldiz ez. Erleekin biharren ez bana ez etortzen lasaienago, badakit beraiek eztia egite jarraituko dutela. Beraiek bilatzen dute beraien jana, ez? Orduan, guk erlezainon lana da pixka bat, bideratzea, erregulatzea, baina ez mantentzea janaria emanez, bezik eta beraiek bilatzen dute. Orduan, niri gustatzen zait hori independentzia hori ematen dizuna, ez? Azala pasatzen ezer, egun bat bi ez bazara etortzen. Zigarroa eskutan nabilitza bekidazten, betidanik esan dut, umerik nuela nahi, eta nire neska ordun dagoela esaten etorri zain.
pastor eta periko, tirutan justiko, y almas hijo de puta, zamos aspaldiko, gure faltxikeria. Erlearen garrantzia naturan oso garrantzitsua da. Erlearen onura edo etekina ez da egiten duten gauzari garrantzitsuena, baizik eta polinizazioa. Polinizazioaren bidez, dauzkagu garatuta haziak, fruituak. Garatzen dute hazi emankorrak. Sute bat egongo balitz eta erleigabeko zonalde batean, sute horretatik berriz landarea jaiotzeko aukera oso urria da. Hazi horiek ez badaude ongi ernalduta. Konprobatu da, zientifikoki erleak bizi diren tokietan, lurrean dagoen erreserborioan haziak emankorra direla. Eta erreserbori hori hor dago, sute bat gertatzen bada, edo mendietako biodibertsitatea ere handitu egiten da erlea bertan baldin badago. Fruituak, baso fruituak eta garatu egiten dira, beste animali batzuek aprobetxatu ahal izateko. Eta polinizazioan bidez ere, dauzkagu gizakio jaten ditugun hainbat fruitu eta landare, ez genituzkela bestela izanen. Horregatik da garrantzitsua erle sare on bat izatea lurralde osoan zehar. Gaur egun badira identifikatutako basamortuak edo lurralde basamortuak non ez dagoen erlerikan. Eta hor natura pobretu egiten da, biodibertsitatea galdu egiten da, erlea ez dagoen tokietan. Eztiaren onurak gorputzaltzako ez da bakarra gozatzeko produktu bat, eztiak aportatzizkizu oinarrizko glukosa, fruktosak, flavonoideak, vitaminak, badauzka propiedadeak ona direnak estarrirako, defentsak handitzen alditunak, digestiborako, hainbat organu ukitzen ditu, eztiak. Denantzako onuraduna direnak. Ez du kaltetako ezer, dena aprobetxagarria. Beste alditan sanda batzutan dazkenean, beti gezurretan da barbikotea, kantan beti dabiltzaltzan, ez fidatu gure hitze. Beste alditan sanda batzutan dazkenean, beti gezurretan da barbikotea, kantan beti dabiltzaltzan, ez fidatu gure hitze. Orain erakutsiko dizuet, eztia erleik kendu ondoren, non ateratzen dugun, gure estiolan, jarraitu. Eztiak harko genuke onera, eta hemen ateratzen dugu. Lehenengo pausua, operkuloa, eztia estaltzen duen operkuloa kentzea da, eta hemen egiten dugu. Horrazi batekin, kenduko genuke operkuloa, onera etorko litzateke argizaria eztiarekin, eta laukia sartuko litzateke hemen saski batzu daude, eta saski hauek gero bueltaka eztia aterako litzateke. Gero hemendikan ateratzen da, eta banko honetan edukitzen dugu, eztia pasatzen da toki batetik bestera, eta hau da eztia argizarietik garbitzeko, bereiztekoa. Argizaria galdituko litzateke handiena hemen, eta gero tokitik pasahala garbitzen dijoa, eta azkenik hemendikan bidoira joango liateke. Eta bidoian edukitzen dugu, beste 15 egunez edo, batez ere eztia egina dago, eztia erleek egiten dute. Gu atera egiten dugun bakarra da atera, eta ahalik eta garbien argizaririk gabe saltzeko. Orduan hemen, azkeneko pausutzen litzateke, hemen sortzen zaien apar txiki bat edo azkeneko argizari apurra kendu, eta ondorengoa enbasatu. Eta enbasatu ondoren, azkeneko pausua da, etiketatzea. Oraindik ez gara hasi urtaroa, laizter hasiko gara eztia ateratzen, baina oraindik ez gara hasi. Orduan hemen dauzkagun eztia dira lehengo urtekoak. Eta geratzen zaizkien eztia dira, mila lorea, izpilikoa eta basokoa. Lehen esplikatu dizuet, hori lore bakarrak ateratzen direla ingurunearen arabera, ze landaretza daukagun, eta landaretza hori predominantea den, eztia asko ematen duen. Eta gero urtearen arabera, urte guztietan ez dugu egiten beti ezti berdinak, egoten dira urteak lehorragoak, euritxoagoak,
Horren arabera loreak sortzen dire gehiago, ez, nektarra ematen duten, eta orduan eztiak ere izaten aldire txuritik hasi eta ilunera. Kolore guztietatik pasatzen dira txurila, laranjagoak, ilunagoak. Normalean udaberriko eztiak argiak izaten dire, suabeagoak, eta udazkenekoak izaten dira ilunagoak eta fuerteagoak. Eta hori ja, gustu bakoitzaren arabera. Hau da, izpiliko ezti bat, izpiliko eztia, atera berritan likidoa egoten da. Ezti guziak ateratzen ditugunean likidoa da, eta hori naturala da. Eztia erleak egiten dutenean ere laukian dagoenean likidoa da. Orduan, guken basatzen dugunean likidoa dira. Ze gertatzen da? Eztia berez da azukren sobresaturazioa bada. Orduan, beraien oreka da gogortzera. Egiten dire kateak, azukren artean kateak egiten dira eta gogortu egiten da eztia. Horregatik, eztiaren tendentzia beti izango da gogortzea. Bere tendentzia naturala da. Orduan ze gertatzen da, guk ekologikoan lan egiten dugunez, ez ditugu eztiak berotzen. Bere hortan, likidoak enbasatzen ditugu, baina batzutan azkarrago eta beste batzutan mantxogo, denak kristalizatu egiten dira, gogortu egiten dira. Horrek esan nahi duena da ere bai, ez diala berotu, bere propietate guztiak mantentzen direla. Eztiaren onura guztia. Bestela berotutako eztietan pasatzen dena da, bere propietate oberena galdu egiten direla. Eta eztiaren oberena, bere propietatea dira, ez? Eta gero, kolorea, bakoitza, lore bakarrak edo, dauden lorek ematen diote bere ezaugarria eztiari. Romero eztia dira argilak, txilarrainar eztia dira ilunak, izpilikoarena izaten da laranja argi bat, ezkaiarena ere laranja ilun bat. Gehien kontsumitzen eztia, zaila da esatea, baina nik esango nuke, hemen Lizarratik beti, hegoaldea, Romero eztia argilak izaten direla kontsumituenak, eta hemendik goitzi izaten direla gehiago ilunak. Txilarra, tainarra, gaztainondoak, ilunak, basokoak, gustatzen da gehiago ilunak. Baina, gero leku guztietan dago dentatik gustatzen daio jendea. Hori da, zure seme-alaben artean bat aukeratzea bezala, denak ditut gustoko. Dena gustatzen dizkit, atera berritan, haize hona dagoen, eta hurren haize hona dagoen, orduan ez dut bat bere xikiola berezia. Gure sormarka edo Erlandere da, eta Erlandere idea sortu zen, entzun nuelako iparraldean, nonbaiten erleen erreginari Erlandere esaten zitzaiola. Noski, badu bere logika ez, erleen anderea, Erlandere. Eta gustatu zitzaidan nahitu nuenean, eta segituen pentsatu nuen, nik egingo nuen eztiaren marka, hori izan entzela, Erlanderea. Bero ere, emakume naizen aldetik ere, pixkat islatzen zuelako feminismoa, edo, bintzat, zea puntu hori, marka hori, bai. Etorkizunean, jarraitu nahiko nuke ontalan egiten, behintzat jubilatu, edo aldudan bitarte arte, egia da, fisikoki oso exigentea den lan bat dela. Zegatik, karga handiak eramaten ditugu. Orduan, urteekin, nabaritzen da, karga horiek geroz eta pisutsuagoak egiten direla. Orduan, nahiko nuke jarraitu, baina fisikoki ere utzi behar dizu. Bestela lan aldetik oso gustokoa dudan lan bat da, eta nahiko nuke, nire bizitza laborala bintzat ontan bukatu. Erlazaintza lanbidea etorkizunean, nahiko beltz, nahiko pesimista naiz. Zergatikan, oso lotuta gaudelako naturari eta lurrari, landaretzari. Aldaketa klimatikoarekin lehen sufritzen dutena landaretza da. Eta ondoren zer dator? Intsektuak. Bekoan daude. Orduan, ikusi ditugu zantzuak. Izan ditugu urte oso lehorrak non ez gutxi egin dugu. Eta erlea gosea zegoen. Eta gero etorri dira, urte batzuk oso euritsuak eta oso aberatsak ekoizketan. Baina ez dire urte horekatuak, ez dire desberdintzaina dauda, berri, udara, udazkena, leheno gutxi gorara bazenik izun zer zetorren, ez? Orain hasiko da honetan, gero Romero, gero Ezkaia, baina orain, urte bakoitza abentura bada, hasitzen zara, eta orain dago lehorra, ez dute zerrekin. Gero, kriston euripila, orain aidai aiotzen, gero berriz lehorra, gero hotza, orain beroa, bero egin behar duenean hotza, orduan, zaila da etorkizunean pentsatzea iraunen duela, horrela jarraitzen badu. Animo, eta nire desio berenak, bizitzen alda ontatikan,
badituzu momentu gogorrak, baina oso atseginak eta benetan arima betetzen zuten momentuak badituzu. Eta hori baldin bada zure desioa aurrera. Ez duzu erreza izanen, baina lortzen alda.